Suitzako Alpeetan urteroko bilkura egin du munduko ekonomia foroak. Aberatsak, enpresaburuak, agintari politikoak, mundua konpontzen ari dela sinetsita, jardun dira solasean Davos elurtuan. Besteak beste, globalizazio berriaz, desberdintasun sozialaz eta batez ere populismoaz. Hain zuzen, Davosko foroaren data hauek baliatzen ditu urtero Oxfam Internationalek desberdintasunari buruzko bere txostena plazaratzeko. Eta txosten horren arabera, nahikoa lan gelditzen da mundua konpontzeko. Helburua mundu berdinagoa baldin bada. 2018 urtean behintzat, ezer gutxi aurreratu dugu. Oxfamen arabera, munduko biztanleen erdiek adina ondasun dute, 26 aberatsek. Oraindik ere, bi egunero, pertsona bat 1.000.000.000 dolarren jabe bilakatzen da, eta bitartean, 3.800.000.000 pertsona txiroenak, iaz baino 111 pobreago dira. Desberdintasuna handituz doa, eta gobernuek neurri gutxi hartzen dituzte horri buelta emateko. Munduko biztanleen 1.1 aberatsenek, zergetan 0,5 gehiago ordainduko balute, gaur egun eskolara joateko baliabiderik ez duten 262.000.000 aurrek, hezkuntza jasoan izango lukete, eta 3,3 milioi heriotza eragozteko nahikoa diru izango litzateke.